Ongi etorri berri bere txerrendulariak.comera. Aurrekoan egin du bezala aurten gure edukia zabaldu nahi dugu, eduki zabalagoa eta profesionaletara begira gehiagotan. Askotan Euskal Herrian txerrendulari profesional lasterketak gutxi izaten ditugu eta bitartean gure txerrendulariak mundu zabalean ibiltzen dira lehiatzen. Beraz, aurten erabaki dugu haiekin kontaktatzea eta astero elkarrizketa bat edo bi ekartzea euren inpresioak, euren lasterketak kontatzeko eta abarrekoak. Eta denboraldia hasteko Ker Pharma taldeko Pablo Urtasun ekarri dizuegu, talde honetako kirol zuzendaria. Pablo 2013 arte profesionala izan zen Euskaltelekin Madrileko podiumea igo zen talde onenaren saria irabaztera Euskaltelen azkeneko Espainiako bueltan. Eta orain duela urte batzuk, bigarren urtea da, Ker Pharmako taldeko zuzendaria dela. Berak hainbat gai kontatuko dizkigu nola dagoen ekipoa, orain arte oso ondo ikusi dugu Frantziako karreretan eta nola ikusten da. Beraz, Pablo, ongi etorri eta hasteko galdera argia da, nola joaten nahi dira lehenengo karrera hauek? Bueno, egia esan, zu esan duzun bezala, nahiko ondo hasi gara, Marseille esan laugarren genuen, Kiko Gabonekin, eta bueno, ez zen ere bai, nik uste dut bai Reparekin iesalditan, bai Martirekin iesalditan eta bai Royerrekin aurrekoekin egonda egunero maila oso onak genuela. Eta gero, Almerian ere egon ginen, Enrique esan zen zulaketa baten ondorioz, aukerarik gabe gelditu ginen azkeneko 7 kilometroetan. Baina, nik uste dut txirrindularen maila oso ona izan dela eta horri esker maila bide honean goazela ikusi dugu eta hortik jarratu beharko dugu. Esan dugun bezala, Pablo, Frantzian hasi zeate, etualdea ez zen, ibilitzeate, karrera hauetan aurten gertatzen ari dana, Golturre beraren egutegiaren galera handiagatik, hainbat karrera berritara jotzen nahi dirala, lehen Goltur gutxi edo ia Golturrik gabekoak zianak, orain 11-12 Goltur talde daude. Hori, zuentzat, zuen bezalako protein talde batentzat txikiagoak zeatela, zaintasunak handitzen ditu maila handiagoa dalako. Batetik, maila handiagoa ematen dizu lasterketa horietan lehiatzeak, baina lasterketan bertan zailago egiten dizue protagonistak izatea. Bai, azkenean esan duzun bezala, urtearrak izaten ari dira, Golturrak dauden lasterketa guztiak egin nahi dituzte, zer pasatuko den ez dakigulakoz eta inoiz ez dakizu noiz geldia hasi egingo diguten berriz denboraldia edo. Orduan jendeak alduen guztiak korritu nahi egin du eta Goltur talde guztiak hor topera daude eta hori guretzat alde batetik hori esan duzun bezala maila ona ematea edo emaitzak ateratzea oso zaila egiten du, baina beste alde batetik gure txirrindularien maila ere gora doaz eta horrelako taldeekin eta horrelako txirrindularekin korrika egiten, nik uste dut maila hobetzeko asko laguntzen dela. Zaila den arren, zuen maiota erakustea lortzen ari zarete, postuak egiten zeate, egia da Golturrekin lehiatzeak beki ekartzen dula zaintasun hori, haiei aurre egin behar zaiela, baina maiota erakustea eta postuak egitea zuentzatia garaipen bat balitz bezala izango da, bezezen lehenengo 10 artean ibili zeate etapa batzuetan, Valentzian ikusi zintuztegun, egia da Almerian problema izan zula Enrikek eta ezin izan zula esprinta lehiatu. Oain arteko valorazioa positiboa izan behar du, ez? Bai, esan duzun bezala, ondo hasi ginen, 2 laugarren egin ditugu, bezezen ere bai honenekin honen oso gertu egon ginen, eta maila oso eman dugu eta hori nahi dugu egitea, maila ematea eta mailarekin batera, naiz eta emotzean izan, gero erantza emaitzak ailegatuko dira. Helburuei begira, argi dago zuen lehenengo helburu garrantzitsua Kataluniako bolta izan behar du. Mendik gutxira lehiatuko da eta lehiatuko zeate Goltur guztiekin Goltur karrera baten. Hori ja lehenengo mugarri importantea izan behar du denboraldi honetako zuentzat, ez? Bai, gure Goltur lehenengo karrera izango da. Esan dugun bezala, aurreneko itzuli hauetan maila baldin badago, Katalunian maila eta gehiago izango da. Ea nola moldatzen garen, ez? Gure lana da hori, egunetik egunera lan egitea,
gure txirrindularen maila igotzea eta bueno, maila hori noraino ematen duen ikusteko daudela azterketa horiek ez. Zuen mailota ikusten ari gara, zuen txirrindulariak oso maila ona ematen ari direlako, tarten Uge Adria, Kiko Alban, Urko Berradere tartean, pixkanaka aurra inbar duten txirrindulariak dira, nola ikusten diezu? Bueno, nik uste dut talde guztia, ez? Talde oso gaztea daukagu, batzuk oso gaztea dira, Raúl García, Ibon Ruiz, daukagu nik uste dut talde gehiena 23 urtetik berako txirrindulariak direla, eta bueno, horien evoluzioa beti hobera izan behar du, ez? Lana egiten bada eta gauzak ondo egiten baldin badira, horrelako kalendariarekin, normalena da maila goruntze egitea, ez? Bakoitzaren limitean ondo den? Bueno, urteak esango digute, ez? Azkenean gure lana da beraiek motivazioz bete-betea egotea eta eguneroko lana aurrera ateratzea, ez? Nahiz eta, bueno, lasterketa batzuk atzeratu egin diren edo lasterketa batzuk kendu egin diren, gure txirrindularen gogoak eta motivazioa egunean egotea beti eta eguneroko lana topera egitea, ez hori da gure helburua eta lan horren ondorioz edo lan horri esker bere maila gora egitea. Zuen puntako txirrindularietaz gain, bloke zabala dakazue euskaldun asko da azkana, baita ere Lizarte taldetik txirrindulari asko hartu dituna, logikoa ganez, Lizartetik sortu zalako Ker Pharma, blokea orokorrean nola ikusten duzue? Hori esan dizudana, ez? Nik uste dut batez ere oso gaztea dela taldea, eta bueno, egia esan txirrindulari batzuei, beste batzuei baino gehiago kostatuko zaiela mailara moldatzea, hori beti pasatu da eta pasatuko da, ez? Batzuk urte pare bat beharko dute maila ona emateko eta beste batzuk agian 3-4 urte, ez? Ona daukaguna, iaia txirrindulari guztiak Lizartetik heldu direla eta oso ondo ezagutzen ditugula. Eta, bueno, pazientzia eta konfiantza emango diegula eta horri esker beraien bidea egiteko aukera guztiak, ez? Pandemia era honen ondorietako bat, gutxienez txirrindularitzarako lasterketa askoren ezauspatzea da. Tartean, Espainiar egutegiko karrera asko bertan bera geratu dira, edo gutxienez atzeratu dira maiatzea edo kainako horrek zuei eta bai Caja eta Euskaltel Euskadiri lasterketarik gabe ia gehatzea ekarri du, eta trikimailuak edo karrera berritara joan behar izatea. Hala ere, karrera asko txikiak zianak, orain World Tourrek betetzen dituzte euren plazak. Ikusten dudanez, zuen egutegia aste honetan, Otbar lasterketan egongo zeate, gero martxoan zehar Europak ialdeko hainbat karreretan ibiliko zeate, eta gero Volta, baina zaila esaten ari da, nola maneiatu behar dezue egoera hau, nola lortzen ari zeate karrera batzuetara, zuek izan baitzeate incluso Movistar baino karrera gehiago indituztenak. Bueno, Frantzialdetik batez ere Francis Lafar mugitzen ari da gurekin eta harreman pertsona bera da, eta, bueno, organizadore askorekin harremanak ditu, orain dela urte asko daramatzaz txirrindularia sartuta, eta, bueno, Francisek asko mugitzen digu gauza Frantzian. Eta gero, taldetik bidaltzen ditugu, ez? Bai mailak, bai eskapenak, eta, bueno, organizadore asko hiri, eta, bueno, batez ere egutegian ondo tortzen zaiguen lasterketa hiri. Eta, bueno, batzuk invitazioa bidali egute, eta, bueno, urtea doan bezala oso ondo etorri gartzegu, ez? Azkenean, atzeratu diren karrerak korritzen zituen txirrindulariak, orain karrerarik ez izatea, motivazioaren beti arazoa da, eta motivazio hori mantentzea oso zaila izaten da, baina horri esker, lasterketa berri hori esker, motivazioa mantentzen laguntzen diogu, eta gero atzeratu diren lasterketak egiten baldin baitugu, Aste honetan ezagutu dugu Vuelta Espainiarako gonbidapenak eta zuek kanpoan geratu zeate. Logikoa zen, azkenean zuen lehenengo urtea protein mailan Euskaltelek bigarren hain behar du, Burgosek eta Cajarolek urte gehiago dara mazkite, eta gainera Burgosetik abiatu behar da Vuelta. Zuk
Euskaltelen azkeneko Vuelta a Espainian egon zinean gainea podiumean taldekako sailkapena irabazita. Ze oroitzapen azkazu azkeneko Vuelta a Espainia hortikan eta baita ere ze balorazio egiten duzu Unipubliken erabakiarekin? Bueno, basan duzun bezala, ez, podiumean egon ginen taldekako sailkapena irabaziz, eta oroitzapen ona da. Azkeneko, nik uste dute goi mailan azkeneko nire lasterketa izan zen, eta, bueno, podioen egotea taldekako sailkapena irabaziz, beti bolita izaten dela, oroitzapen onak ez. Balorazioa, gu normal ikusten dugu, ez, azkenean, gertatu zitekeen gauza zen, Euskaltel, Burgos eta Kaja joatea eta gu kanpoan gelditzea. Baina, garrantzia handirik eman gabe, ez, azkenean gure bidea jarraitu nahi dugu, egunetik egunera handitzen, eta, aurten ez baldin bada izan, hurrengo urtean izaten den, eta horretarako bide berrian eman beharko du maila, eta hori, urritxo irgendularei maila igotzea batez ere, ez. Vuelta a Espainiako gonbidapena jaso doez, egutegi polita planteatuta da kasue. Pro Cycling Stats webguneak adierazi duten duenez, Euskal Herriko big World Tour lasterketak korrituko dituzue, Zanako Katalunia, eta gero Pro Team mailako lasterketa anitz, bai Frantzian, bai Italian batzuk, iaz bezala Europa ekialdera joango zarete. Beraz, orokorrean, egutegi polita hornitu duzue txirrindularientzat eta gauza garrantzitsua denboraldi bukaeraraino. Bai, azkenean hori asko lan egiten dugu neguan, ez, horri bira eta gonbidapen guzti horiek lortzeko, eta lan horren fruitua hori da, ez, egutegi oso polita daukagula, hori txirrindulariak gutxinaka hobetzen joateko eta bere mailan egotzeko, eta hurrengo urtean baldin bada, hurrengo urtean Vuelta a Espainian eta horrelako lasterketan egoteko eta ondo egoteko, ez? Hori da gure helburua eta ez bakarrik egon, baizik eta ondo egon, ez. Badakigu Kerfarma taldearen proiektua luzerako dijoala, luzetik datorrela, Lizarte, Galibier erakundetik, historia asko dakazu eta asko kontatzeko, baina aurtengo kapituluari begira, 2021eko kapituluari begira, nola bukatuko zenuke, zein da zure helburua eta ziekaso urrengo kapitulari 2022ari begira zein ustezu dala bidea egin beharrekoa urrengo urtean Vuelta a Espainian egoteko? Nik esan dizuena, ez, batez ere talde bezala maila oso ona ematea, ez. Bai hemen ibazi edo han ibazi nik ez daukala horren beste garrantzi garaipen isladu bat baldin bada, ez. Behar dugu guztien maila ona izatea, emaitzak ateratzea bai, baina ez garaipen bat edo bi edo hemen edo han, ez. Nik uste dudana da hori, lasterketa guztietan eta bai urte guztian zehar, eta bai batez ere, esan nahi dute, rekorrido guztietako motako lasterketetan taldearekin ondo egitea. Emaitzak gero ailegatzen dira, baina emaitza horiek ailegatu baino lehen, batez ere hori, gure maila ona ematea, eta gero, horrekin batera emaitzak ailegatzen baldin badira hau ez. Bale, eskerrik asko, Pablo, plazerra izan da zurekin hitz egitea. Espero dugu laster elkar ikustea karreretan, dirudina baino hurbilago dago Indurain eta Itzulia, Euskal Herriko lehenengo UCI lasterketak. Ez zaituztegu Vuelta a Espainian ikusiko aurten, dena dela Euskal Herrin baditugu lasterketa nitz zuek ikusteko eta zuetaz gozatzeko, badiru dela lana oso ondo dezuela eta eskerrik asko eta horrengo arte. Oso ondo, eskerrik asko. Vale.